Euskal Herrian merezi da dela, garbi zainketia. Nikura bezala, berak ni behar nahu maitatik. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Kaixo adiskideak, zer moduz bizi zarete? Ongi, ni Patxi Agaetru naiz, Eibarren jaioa, Eibartarra beraz. 45 urte dauzkat eta orain Gasteizen bizi naiz. Ongi da, zatozte nirekin, nire taldekideak aurkeztu behar dizkizueteta. Goazen. Ona hemen Agurtzane. Agurtzanek gramatika kontuekin lagunduko dit. Agurtzane Bizkaian jaio zen. Bizkaitarra da beraz. Kirola egitea asko gustatzen zaio. Igeri egitea batez ere. Zuzen alnago Agurtzane? Bai, zuzen zaude. Jarrai dezagun. Beste hiru kide aurkeztu behar dizueteta. Agur, Agurtzane. Gero arte, Patxi. Nire izena Mikel da eta deitura Iburubar. Bizkaiko Lemoan jaioa naiz. Lemoarra naiz beraz. 23 urte dauzkat. Orain Gasteizen bizi naiz. Literatura, historia eta gizarte gaiak gustatzen zaizkit. Oian ez ikunsa naiz. Araian jaio nintzen 1979 urtean. Beraz, Araiakoa naiz. Gaur egun, Araian bertan bizi naiz, aitarekin eta amarekin. Naturzientziak eta gorputz hezkuntza gustatzen zaizkit. Nerea da nire izena eta Bazite nire abizena. Aramaion jaio nintzen 1981 urtean. Aramaioarra naiz beraz. Aramaion bertan bizi naiz bakarrik. Fisika eta matematikak gustatzen zaizkit.